Konposatu bitarren formulazioarekin hasiko gara. Konposatu bitarrak bi elementu desberdin osatutako konposatuak dira, eta hauen artean oxigenoak osatutakoa daude. Oxigenoak bi konposatu desberdin osatzen ditu, metalikoak eta ez-metalikoak, eta bideo honetan oxido metalikoak izendatzen eta formulatzen ikasiko dugu. Oxido metalikoak izenak dioen bezala, metalaz eta oxigenoz osatuta daude eta hauek formulatzeko idatziko dugu. Ezkerraldean metalaren ikurra eta bere ondoren oxigenoarena, kasu honetan M eta O. Eta ondoren bakoitzaren balentziak kontuan harturik, kasu honetan oxigenoarena bi izango da eta metalarena isa, elkar trukatuko ditugu, eta horrela geratzen zaigu oxigenoaren balentzia bi metalaren azpian eta metalaren balentzia isa oxigenoaren azpian. Baina ez kezkatu, ze ikusiko dugu adibide konkretu bat. Hau da, kobreak osatutako oxidoak. Kobreak dakizuenez bi balentzia desberdin ditu, bat eta bi, eta bakoitzarekin oxido bat osatuko du. Hasiko gara lehenengoarekin. Kobre bat izan da, aurretik esan dugun bezala, berak osatutako oxidoa formulatzeko idatziko dugu. Ezkerraldean kobraren ikurra eta eskuinaldean oxigenoarena. Eta ondoren, haien balentziak trukatuko ditugu. Kobrearen balentzia bat izan da, oxigenoaren azpian jarriko dugu, eta oxigenoaren balentzia bi izan da, kobrearen azpian. Bat ez denez adierazten formulan, horrela geratuko litzaiguke kobre bat metalaren formula, hau da, Cu2O. Ondoren, kobre bi metalaren oxidoa formulatzen ikasiko dugu. Horretarako idatziko dugu ezkerraldean kobraren ikurra, hau da, Cu, eta bere ondoren oxigenoaren, hau da, O. Eta beraien balentziak elkar trukatuko ditugu. Kasu honetan berdinak direnez, geratzen zaigu Cu2O2. Baina formulak adierazten duenez atomoen proportziorik sinpleena, bi eta bi sinplifikatuz, horrela geratuko litzaiguke kobre bi metalaren oxido, hau da, CuO. Orain ikasiko dugu izendatzen oxido metalikoak. Esan beharra dago, hiru forma desberdin daudela izendatzeko. Hasiko gara lehenengoarekin, hau da, izendapen sistematikoarekin. Izendapen mota honen arabera idatziko dugu. Metalaren izena eta bere ondoren oxido hitza. Eta bakoitzaren aurrean aurrizki batzuk erabiliko ditugu adierazten zenbat atomo dago mota bakoitzeko. Hau da, metalaren kasuan, di aurrizki besterik ez genuke erabili beharko, eta oxidoaren aurretik erabiliko genuke mono, di, tri, kasuz kasu. Ez kezkatu, aurretik bezala, kobreak osatutako oxidoen izenak emango ditugu. Izendapen mota honen arabera idatziko genuke kobre eta ondoren oxido hitza. Eta bakoitzaren aurretik aurrizki batzuk adierazten zenbat atomo dauden. Bi kobre ditugunez, di erabiliko dugu. Eta orduan, di kobre idatziko genuke. Eta oxigeno bakarra dagoenez, mono idatziko genuke. Hau da, monoxido. Horrela, bere izena izango litzateke dikobre monoxido. Bigarren kasuan, idatziko genuke kobre eta oxido hitza. Kobre bakarra dagoenez eta aurretik ez denez erabiltzen mono, ez dugu ezer idazten. Baina oxido hitza aurretik erabiltzen dugu mono aurrizkia. Eta horrela geratzen zaigu bere izena, kobre monoxido. Bigarren izendapen mota estok izenekoa da. Eta izendapen mota honen arabera idatziko dugu. Metalaren izena bere ondoren
balentzia parentesien artean, zenbakien erromatarrekin, eta honen ondoren oxido hitza. Aurreko bi adibide hauetan horrela geratuko litzaiguke bakoitzaren izena. Lehenengoan kobre hitza, ondoren bere balentzia bat, eta bere ondoren oxido hitza. Eta bigarrenaren kasuan, kobre izena, ondoren bere balentzia bi kasu honetan, eta ondoren oxido hitza. Esan beharra dago, metalak balentzia bakar bat izan ezkero, ez dela zertan erabili behar bere balentzia izendapen mota honetan. Hirugarren izendapen mota tradizionala izango da. Eta izendapen mota honen arabera idatziko genuke lehenengo oxido hitza. Eta ondoren metalaren izena. Eta bereizteko zein den metalaren balentzia oxido bakoitzean erabiliko dugu atxizki batzuk. Kasu honetan oso edo iko. Oso atxizkiarekin adieraziko dugu balentziarik txikiena eta iko atxizkiarekin balentziarik handiena. Ikusten denez, hemen ordena aldatzen da, oxido hitza metalaren izenaren aurretik doa. Ikus dezagun kobreak osatutako oxidoetan nola geratuko litzaiguke bakoitzaren izena. Esan dugun bezala idatziko genuke oxido hitza, ondoren metalaren izena, kasu honetan erroa erabiliko genuke kupr, eta gero atxizki bat adierazten ze balentziarekin jokatzen duen kobreak. Kasu honetan txikiena denez, oso jarriko dugu eta horrela geratuko litzaiguke bere izena, oxido kuproso. Bigarrenaren kasuan, oxido hitza, metalaren erroa eta kasu honetan atxizkia izango litzateke iko, zeren kobrearen balentzia handiena izango litzateke. Orduan, bere izena izango litzateke oxido kupriko.